azkenean ari gara, bueno, leheno pentsatzen zen, bidegorria zala bizikletentzako, karretera kotxeentzako eta espaloia oinezkoentzako, ezta? Eta orain egia ikusten konbibentzi zonak eta egokiagoak direla, ezta? Dauzkagu 30 zona gero eta gehiago ditugu, hauetan kotxeak eta bizikletak elkar bizi beharko dute, gero dauzkagu bidegorriak hainbat bizikletakin eta beste elementu batzukin ibiltzeko aukera ematen digutenak, eta gero ere ditugu espaloiak. Espaloietan, bidegorrietan ez gea leku guztitara iristen, halako batean espaloia ere erabili behar dugu. Orduan hor ikusi behar dugu nola egokitu, ezta? Gero ere dauzkagu, arauak ez ditugula behar bezala ezagutzen, ezta? Ze abiadura eraman behar dugun bidegorrian, espaloietik goazenean nola jun behar dugun, ez gera konturatzen eskubidea daukagula bizikletan joateko, baina akaso lekuren batean joan behar dugula bizikleta eskutagan hartuta, ezta? Beste bat izan daiteke zebra pasoetan eta nola jokatu. Bidegorria baldin badator, señalizatuta, señalizatuta eta paso zebra horrek edo zebra bide horrek baldin badauka señalizazioa bizikletentzako, pasa gaitezke bizikletaren gainean, baino ez baldin bada horrela, gelditzen baldin bada bidegorria gelditu eta ez baldin badu zebra bide horrek señalizazio berezirik, jakin behar dugu, oinezkoak bagina bezala pasa behar dugula, hau da, bizikleta eskutan hartu eta horrela pasa behar dugula, ez? Jakin behar dugu, arauak datozela gu baino askozaz ere geldoago, ez? Zorionez, erabilera legeak baino aurretik dijoa, orduan pixka bat egokitzen jun behar dugu. Guk eskatzen duguna da zentzua eta errespetua, ez? Errespetu pixka bat izanik, dena egin ahal daiteke. Pentsatu behar da, kotxean goazenean ere errespetatzen badegu bizikletakoa, albideratuko digu 30ko horretan datorrenian, erdian baldin baditugu ez badiogu pitatzen eta agian bidegorria egitea ez da beharrezkoa, ez da? Eta orduan denok irabazten dugu, ez? But you got me feeling this way. There's so much we can't explain. Maybe we're helping each other escape.